Ditu gaur iraiak Euskal Herriko pentsiodunak Espainiako hainbat elkarterekin bat eginda iritsi dira goizean goiz Bruselara. Europako funtsek pentsioetan izan dezaketen eraginarengatik larrituta daude eta horregaitik Europako herrialde guztiek pentsio sistema publikoak bultzatu beharko lituzketela azaldu zuen atzo Jon Fanok, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak Bruselarantz abiatu baino lehen. Eta planteatzeko, Europako herri guztietan, pentsio publikoak defendatu behar direla, eta guretzako pentsio pribatuak ez direla inolako irterarik. Madrilen aldiz, aldi baterako espedienteak luzatzeko akordioa lortu dute Espainiako gobernuak eta eragile sozialek. Espainiako gobernuak, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek eta COE patronalak akordioa egin dute, pandemiarekin lotutako enplegua aldi baterako erregulatzeko espedienteak luzatzeko otsailaren 28 arte izango da indarrean araudi berezia. Gizarte segurantzako kotizazioen salbuespena trebakuntzara lotua egongo da 10 langiletik gorako enpresentzat. COVID-19 bueltako azken albistei helduta berriz, pandemiak Nafarroan duen bilakaera ona dela iritzita, izurriari kontra egiteko neurri gehienak bertan bera uztea erabaki du gobernuak. Nafarroko gobernuko presidente Maria Txibitek egin du iragarpena. Ostiraletik Nafarroan ez da murrizketarik egongo. Halere, zehaztapen bat ere egin du Txibitek azaldu duenez, maskararen erabilera derrigorrezkoa izango da, gaur egun hala arautua dagoen egoeretarako. Hoy podemos decir que estamos muy cerca de esa normalidad que todos esperamos. Y en este contexto podemos anunciar que en la próxima orden foral se van a dejar sin efecto la totalidad de las restricciones derivadas de la COVID-19. Por lo tanto, damos un paso adelante muy relevante en el tránsito hacia la normalidad. Bestaldetik, abortu seguru legal eta doakoaren aldeko nazioarteko eguna dugu gaurkoa ekimena, 1990ean sortu zen Latinoamerikako eta Karibeko 5. topaketa feministetan eta nazioarteko zein tokiko sareek bere gain hartu dute deialdia. Geroxeago helduko diogu abortuaren gaiari, izan ere, bada begiradak bere ganatu dituen bestelako albistea. La Palman dagoen Cumbre Vieja sumendiko isuria itsasora irits daiteke datozen orduetan. Atzo arratsaldean ordu batzuetako kontua izan zitekela adierazi zuen Miguel Ángel Morkuende, arrisku volkanikoetarako prebentzio planen zuzendari teknikoak. Halare ez zuen baztertu kostaldera ez iristeko aukera. Laba Todokeko mendia inguratzen ari da eta abiadura motel du nabarmen sumendiaren aktibitateak gora berak izan zituen atzo eta horren arabera azkartzen edo geldotzen da labaren abiadura. Alaxe ekin diogu albisteiari Euskal Herriko pentsiodunak Bruselan daude sistema publikoa blinda dezatela eskatzeko. Salatu dutenez, Europako batzordearen pentsioen liburu berdea sistema publikoaren aurkako mehatxu bat da, eta erakundari berari egotzi diote bankuen lobiaren ordezkari gisa aritzea bere neurriarekin pentsio pribatuak sustatuz. Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua Espainiako beste elkarteekin batera Bruselan daude. Europako hainbat parlamentari talderekin eta enplegu eta gizarte politikako batzordearen ordezkaritzarekin bildu dira. Hala, gaur goizean pentsiodunek eskariak aurkeztu dizkiete Europako parlamentariei. Bart Bruselarantza abiatu ziren eta Jon Fanok Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak ohartarazi zuen Europako batzordeak pentsio publikoak malgutu ez ezik, pentsio plan pribatuak ere bultzatzen dituela. Europako parlamentuaren aurrean, salatzeko, han parlamentuaren gehiengoa onartzen ari da pentsioen inguruan. Pentsio publikoa malgutzea eta beste aldetik bultzatzea pentsio pribatuen plana. Gainera, Fanok aitortu zuen pentsiodunak oso larrituta daudela Europako funtsek pentsioetan izan dezaketen eragina dela eta. Orduan, guretzako hori oso kezkagarria da eta gainera handik inposatzen ari da estatu guztiei nahi badute aurreikusita duten Europako fondoak halako neurriak hartu behar ditu.
Momentu honetan Espainiako pentsioen erreforma eta Europako funtsen baldintzak negoziatzen ari dira. Horregatik, pentsiodunen aldarriak inoiz baino ozenago entzutea ezinbestekoa dela adierazi dute. Horrela, ostiralean elkarretaratzeak egingo dituzte herrietan eta manifestazioak Euskal Herriko hiriburuetan. Adinekoen eskubideak urratzen direla salatzeko. Baina ez dira protesta bakarrak izango, astelehenero legez kalera aterako dira eta azaroaren 13an manifestazioa deitu duten. Non pentsioen erreformaren negoziazioetan eragitea izango dute helburu. Bada Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduren legebiltzarreko bozeramailea izan dugu gaur, gonbiatu nagusi magazinean eta pentsioen erreforma izan du hizpide. Bueno, nik abiatzeko esango nuke Euskal pentsio sistema propio baten aldarrikapena egin behar dugula, ezta? Eta guk hemen landu behar dugula arlo hori, garrantzitsua iruditzen zait. Beste hausnarketa bat sortzen zaidana da, pentsioez hitz egiten dugunean, hau da, pentsiodunek ez dute opari bat jasotzen, guk ez dugu opari bat jasoko, ez da opari bat. Gure bizitzan zehar egindako lanaren ostean eta hilabetero egin dugun ekarpenaren ostean lanetik erretiratzen garenean zor zaigun zerbait da. Beraz, uste dut hori ere argi eduki behar dugula. Eta uste dut sistema publikoak garrantzi berezia daukala, ez da? Ikusi dugulako beste arlotan ere privatizazioak zer nolako beherapenak ekarri dituzten arlo guztietan. Eta gainera zein aberasten diran, eta kasu honetan ere, finantza entitateen bitartez eta egin daitezkeen mugimendu horietan guztietan zein aberastuko diran eta zeinek ez duen jasoko dagokiona argi ikusten da. Ekonomia arloko gaiekin jarraiki ITP Aeroren etorkizuna argitzen hasi dela dirudi. Jabeak Rolls-Roycek akordio bat lortu du Bain Capital funts estatu batuarrarekin eta orain gozark lotu dituen bi bazkideekin. Aurrerago litekeena da Bain Capitalek industrial horreko enpresa gehiagori lekua egitea eta Eusko Jaurlaritzak ere akzioen zati bat erostea. ITP Euskal Jatorriko hegazkin turbina enpresa Amerikako estatu batuetako Bain Capital funtsaren esku dago. Inglaterrako Rolls-Roycek 1.700 milioi euroren truke saldu ostean. Enpresaren akzioen 70% izango ditu funtsak eta prest dago gainontzeko 30% akziodun txiki gehiagoren artean banatzeko. Akziodunen artean izango dira Zapa enpresa Gipuzkoarra eta JB Capital enpresa. Hala ere, bazkide berriak sar daitezke aurrerago tartean Eusko Jaurlaritza. Hala ere, Eusko Jaurlaritzaren papera argitzeke dago. 60 milioi euro jar lezake proiektuan, baina lakuak baldintzak jar ditu. Tartean enplegua babestea eta Euskadin errotuta jarraitzea. Baina kapital enpresak zabaldutako informazioen arabera, ITPek Euskadin edukiko du egoitza soziala eta zerga egoitza. Eta inbertsio eta industria egitasmoak sustatuko dira. Horrez gain ziurtatu dute enpleguari eutziko diotela. Bien bitartean, Bilboko lanarloko epaitegiak atzera bota du ITP PCB enpresak martzan jarritako bigarren aldi baterako enplegu erregulazio espedientean. Hala, beste behin ere epaiak arrazoia eman die langilei kaleratzeak eta erregulazio espedientea legez kanpokoa dela argudiatu baitu. Gauzak horrela lanera itzuli gabe jarraiz dute ITPko beharginek. Goiz honetan izan dute bilera zuzendaritzarekin gurean, Jon Aiala Elaren ITPko delegatuarekin intzaiteko aukera izan dugu eta Jaurlaritzaren esku hartzean jarri du fokua. Guk nahi genuena da hori Euskal Jaurlaritza benetan sartzea salmenta horretan eta saltze eta batez ere hemen Euskal Herrian gelditzeko lantegi guztiak eta lanpostu guztiak. Hor daukagu beste arazo bat, oraindik daukagu 80 langile kanpoan ordaintzen 100%. Eskutik doaz, ekonomia eta politika Jaurlaritzak 2 urtez, eutxiko die kartzeletako langileen baldintzei ostiralean gauzatuko den eskumen aldaketaren atarian, Eusko Jaurlaritzak espetxetako langileen lan baldintzak zehazteko akordio bat sinatu du, AKAIP UGT sindikatuarekin, sektoreko gehiengo sindikala adostasun horretatik kanpo geratu da, ordea, Gasteizen da Udane Arbeo.
Bai, ostiral honetan esan duzu bezala, espetxeen eskumena jaso aurretik, Jaurlaritzak kartzeletako langileen baldintzak zehazteko akordioa itxi du AKAIP UGT sindikatuarekin, baina gehiengo sindikala konbentzitu gabe eta akordio hori itxita, lanaldi eta ordutegiekin zerikusia duten lan baldintzek eta antzinatasun ataleko hobekuntzek 2 urtez iraungo dute. AKAIP UGTek espetxeetako langileak Euskal Administraziora pasatzeko baldintzei buruzko proposamena sinatu du. Aldiz sektoreko gehiengo sindikala adostasun horretatik kanpo geratu da. Negoziazio mailan eserita zeuden ELA eta Comisiones Obreras sindikatuek ez baitute onartu Jaurlaritzak eginiko proposamena. Hitzarmenak plantillaren baldintza orokorrei eusten die 2023aren amaiera arte. 2 urte espetxeetako lanpostuak negoziatzen eta zehazten jarraitzeko. Horren kudeaketa datorren ostiralean urriaren batean Euskal Administrazioak egingo du. Oro har, lanaldiari eta ordutegiei dagokion enez, baldintza 2 urtez mantenduko ditugu, hobekuntza batzuekin. Halaber sindikatuak adierazi du sinaturiko dokumentua ez dela negoziazioaren amaiera, lan baldintzak ezartzeko hasiera baizik. Ildo horretan berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailak iragarri du lanaldiak eta ordutegiak berdinak izaten jarraituko dutela. Soldatei dagokienez ere oro har berdin segituko dutela jakinarazi du eta beharrezkoa den kasuetan erkidegoko administrazio publikoaren gutxiengoko baldintzetara egokituko direla eta horrek zenbait langileri soldata igoera bat ekarriko diela. Gainera administrazio berriarekiko parekatze horrek langileen antzinatasunaren arloan ere zenbait aldaketa positibo eragingo dituela nabarmendu Jaurlaritzak besteak beste. Adosturiko baldintzeko ordea ez dute lortu gehiengo sindikala osatzen duten gainerako sindikatuen onespena, eta ELAk eta Comisiones Obrerasek adierazi dute sektoreko ia 700 langileen baldintzak hobetuko dituen beste akordio bat lortzeko lanetan jarraitu nahi dutela. Horrez gain, Gogora Institutuak datozen urteetarako jardunaldi plana onartu du 2021-2024 urteen artean, aurreko aldiko lan ildoak sendotzea jarri dute helburutzat ez daudane. Bai, 2021-2024 urteen artean, aurreko aldiko lan ildoak sendotzea ezarri dute helburutzat, beti ere etorkizuneko memoria partekatua eraikitzeko oinarriak ezarri dituen hausnarketa eta eztabaida prozesua sustatuz. Atzo egin zuen bilera Gogorako zuzendaritzak Bilbon eta bertan izan ziren Eusko Jaurlaritzako Inigo Urkullu lehendakaria, Beatriz Artolazabal berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua eta Aintzane Zenarro Gogora Institutuko zuzendaria. Bertan adostu zutenez 3 proiektu eramango dira aurrera datozen 4 urte hauetan. Batetik Bilbon Gogoraguna izeneko erakusketa espazioa sortu nahi dute. Bestetik hemen Gasteizen 1976ko martxoaren 3an izandako biktimak oroitzeko memoriala egin nahi dute eta azkenik Gernikako museoa berritzea adostu dute. Eusko Jaurlaritzak nabarmendu du zentro horiek bizikidetzarako memoriaren zerbitzura dauden espazio bizi gisa sortu direla. Eta Eusko Jaurlaritzatik datozen albistekin bukatzeko hezkuntza sailak 28 ikastetxetara hedatu nahi du iritsi berri den ikaslei euskarazko komunikazio gaitasuna ematea helburu duen EUSLE programa. Finean hauxe da EUSLE iritsi berri diren ikasleak 5 eta 10 ikasle bitarteko taldetan elkartzea aparteko gela batean euskarazko komunikazio gaitasuna eskuratzeko. Ikasle hauek ematen dute gutxi gorabehera 10-12 ordu EUSLE gelan, bai? Eta helburu nagusia hor dauden bitartean da beraien gaitasun komunikatiboan bide egitea. Irakaslearen esku hartzea batik bat, zentratzen da eta oinarritzen da egunerokotasun hizkuntzan, erabileran nolabait esateko. Eta hor jartzen da fokoa. Baina apurka joaten dira sartzen hizkuntza akademikoak beharko lituzkeen esku hartzeak edo proposamenak. Gaiz aldatuta Ertzaintzak baieztatu du ikerketa bat abiarazi duela emakume batek talde bortxaketa bat salatu duela eta emakumearen salaketaren arabera joan den ostiralean zenbait gizonezkok drogatu eta bortxatu egin zuten Bilboko 7 kaleetan. Gertatutakoa salatzeko Kalamiak Aldezarreko gazte feministen taldeak elkarretaratza deitu du gaur Unamuno plazan arratsaldeko 7:30. Horrez gain Nafarroako Auzitegiko bigarren atalak bigarrenez errugatu du 14 urteko alaba ordea
taldea bortxatzea egotzi eta epaitu zuten gizona, ordun utzi zuen eta erditu zen neskatoan. Euskal Herriko Neska Gazteak taldea 2016tik sarea ontzen joan da Arabako, Gipuzkoako, Bizkaiko eta Nafarroako talde feministek osatzen dute. Eta herri bakoitzak erronka, dinamika edo arazo ezberdinak izan arren guztiek helburu berdina dute. Hala, hurrengo asteburuan urriaren 9 eta 10 batera jotzea egingo dute Elizondon, besteak beste sarea sendotzea eta eztabaidak sustatzea xede. Euskal Herriko Neska Gazteak taldeak 5 urte daramatza herri ezberdineko talde feministen sarea ehuntzen. Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako neska gazteek 11 behar, zapalkuntza eta kezka bultzatuta sortu zuten sarea. Horrela, Paulak Euskal Herriko Neska Gazteak mugimenduko kideak azaldu dio 11 telebistari neska gazteen borroka kolektiboki garatzea eta elkarlanean aritzea funtsezkoa dela. Euskal Herriko Neska Gazte mugimendua sortu zen, neska gazteen egungo egoera zehatza irudikatzeko premiarekin. Gainera gure borroka kolektiboki garatu beharren borroka bezala ikusten dugu. Eta horregatik ikusten dugu sare hau, tresna bezala elkarlanean aritzeko eta saretzeko. Neska gazteon arteko harremanak sendotu dituzte hainbat egitasmori bide emanez. Gazte udaleku feministak batera ekingo diogu egin dezagun topa eta beste dinamika batzuk aurrera eraman dituzte. Hala, Milak mugimenduko kideak adierazi du duela 5 urte mugarri bat egon zela eta orain beste bat egongo dela. 5 urte hauetako ibilbidea mugimendu feministaren barruan beste zatitxo bat da. Azken finean, duela 5 urte egon zen mugarri bat, eta orain beste bat egongo da, baina prozesu baten parte dago beste. Urrengo asteburuan batera jotzea egingo dute mugimenduan gaude lurrikara gara lelopean. Miliak nabarmendu du topaketetan Euskal Herriko osoko ezberdineko neska gazteen iritziak eta borroka erak komunean jarriko dituztela. Bertan egingo duguna da olako hitzaldiak eta tailerrak, elkarren iritziak eta borrokatzeko moduak komunean jartzeko eta elkarrengandik ikasteko, eta kontzerturen bat ere, giroa alaitzeko eta horrela borrokatzeak beti ematen duelako indarra. Pandemiak herri mugimenduak kolpatu ditu, dispertsio soziala normalizatu baita. Horregatik mugimenduak aitortu du, antolatzea eta jarduera politikoak burutzea oso zaila izan dela. Hala ere, Paularen esanetan elkargunea aukera paregabea izango da talde feministen sarea ehuntzen jarraitzeko. Guk ikusten dugu krisi momentu hau, aukeraz beteriko momentu bat bezala, eta jendea gogotsu ikusten dugu, uste dugu elkargune oso politu bat izango dela, eta aukera paregabea izango da gure sarea ehuntzen jarraitzeko. Bestaldetik, feminismoaz ari garela, bueltan da konferentzia marxista-feminista pandemiaren urtean bertan bera gelditu ondoren, 4. edizioa azaroaren 11, 12 eta 13 ospatuko da. Hori bai, aurten internet bidez, online izango da, bere osotasunean. Bada konferentziaren antolatzaileetako batekin hitz egin dugu gurean gaur magazin honetan, beraz, entzun dezagun Jule Goikoetxea. Horregatik hor oso garrantzitsua da, alde batetik teorikoki jorratuko dena, ez bakarrik izango dugun aukera ikusteko nola antolatzen ari diran jende desberdina Indonesian adibidez, Txinan, Korean, Brasilen eta Mexikon, hori batetik, baina bestetik esan moduan, balioaren inguruko teorian hor arazo eta debate potoloak daude momentu honetan, lanaren teoriaren inguruan eta erreprodukzio sozialaren inguruko eztabaida asko ere egongo dira. Beraz, hori alde batetikan intersekzionalitatetik jorratuko dira gai asko, intersekzionalitatea bera ere jarriko da auzitan ibrikazioaren eta beste hainbat teorien ikuspuntotik, dekolonialak, transsozialistak, feminista materialista asko egongo dira ere, ez bakarrik feminista marxista tradizionalak, eta orduan zentzu horretan saiatu gea orain
eztabaidan dauden gauzak ezkerrean eta pilpilean daudenak erdigunera ekartzen. Eta aipatu dugu lehenxeago, gaurkoa abortu seguru legal eta doakoaren eguna da, eta horrexegaitik egun horren historia ezagutzeko jarraian klik batean. Bestalde eragile publiko pribatu eta hirugarren sektoreko ia 100 pertsonak parte hartu dute Nafarroako 2021-2026ko arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako planaren lehen fasea osatzen duen diagnostiko parte hartzailean. Diagnostiko horrek testuinguru ez arrasistatzat jotzen du Nafarroa, baina gorroto delituen goranzko joera nabarmentzen du. Gorroto diskurtso eta delituen arteko harramanarekiko kezka azaldu du Nafarroak. Foru agintaritzak arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako 2021-2026 planaren egoerari, erronkei eta aukerei buruzko diagnostikoaren aurrerapena aurkeztu du. Eduardo Santos Itoiz kontseilariak azaldu du plan honen emaitzak Nafarroko jendartean eta erakundeetan arrazakeriarekin lotutako gorroto delituekiko erroko aldaketak aplikatzeko balioko duela. Nafarroa ez da bereziki gune razista bat, baina hobetzeko arlo batzuk badauzkagu. Esatzen gaituen beste gauza bat da, gorrotoen delituen hazkundea da. Europar Batasunak esaten du normalean 120 salatzen direla eta gainerako guztiak zerrenda beltzan geratzen direla. Migrazio politiketarako departamentuak abietutako ikerketak azaleratu du arrazakeria zein xenofobiarekin harremana duten delituek goranzko joera markatzen dutela eta horrek kezka piztu du erakundeengan. Gorakada hau gorroto diskurtsoen zuritzearekin zuzeneko harremana duela uste du kontseilariak. Diskurtso publikoan botatzen baldin badire, astakeri guzti horiek edo gorroto adierazpen guzti horiek, azkenean jendeak zer ikusten du, normalizatzen ari dela diskurtso publiko horrek. Eta horrek ematen duen nolabait inpresioa gizarteari da dena baimenduta dago. Eta ez da nahaztu behar adierazpen askatasuna delitu batekin. Zure adierazpen askatasuna mugatuta dago mina egiten baldin badiozu beste bati. Nafarroako biztanleen 116 inguru dira jatorriz migratzaileak 108.000 emakume gizon osotana. Ikerketan parte hartu dutenek azaleratu dute lan eta esparru sozialean ongi hartatuak izan direla, baina kosta egiten zaiela talde egonkorretan txertatzea. Tartean ere, atzeman daiteke generoaren eragina nork berak biktimatzat bere burua hartzeko unean. Cómo el género atraviesa otras formas de desigualdad. Entendemos que por su propia consideración de mujeres racializadas y por esa teoría y práctica interseccional pueden ser colectivos todavía más vulnerables o más sujetos a discriminación. Gaurkoan diagnostikoaren aurrerapena argitaratu dute, naiz eta aitortu duten oraindik asteetako lana dagoen, plana aplikatzen hasi aurretik, eta erronka jarri dute erasotzailearen profila osatzeko orduan. Urte amaiera bitarte espero dute Nafarroako arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako plana osatzea.
Partelab sindikatuak gaitzetsi du fiskaltzak ikerketa sakonik egin gabe artxibatu duela Ondalearen eraikuntzaren auzia eskulturaren lanak esleitzeko prozesuan ustez izan ziren irregulartasunengatik jarri zuen salaketa sindikatua abertzaleak eta fiskaltzak aldei galdetu eta entzun ere egin gabe erabaki duela salatu du. Ikerketa sakonik egin gabe eta aldeei galdetu eta entzun ere egin gabe aritu da fiskaltza Ondalearen auzian Lab sindikatuaren ustez. Sindikatu abertzaleak Santa Clara uharteko itsasargian Cristina Iglesiasek burututako arte instalazioaren eraikuntza esleitzeko lanetan irregulartasunak izan zirela salatu zuen, eta epaitegietara eraman zuen auzia. Gipuzkoako fiskaltzak aldiz, iragan astean jakinarazi zuen artxibatzea erabaki duela. Esleipena legearen arabera egin zela ondorioztatuta. Erabakia deitoratu du sindikatuak, ez baitute bere ustez behar bezala ikertu auzia. Oharbidez adierazi dutenez, Donostiako udalak Ondalearen proiektua LKSF-ko enpresari zuzenean kontratu txiki baten bidez esleitzea eskandalua besterik ez da, eta gainera legezkotasuna zalantzazkoa du. Azaldu dute udalak arkitekto bati eman ziola proiektuaren lanak idazteko ardura, baina hori azkenean LKSF-ko enpresak berak egin zuela kontraturik gabe. Halaber, zalantza agertu du sindikatuak esleipenaren aurrekontuaz. Izan ere, oharrean adierazi dutenez, LKSF-korrek obra zuzendaritzan egindako gastua Alfa Arte enpresak ordaindu du, baina enpresak aurkeztutako proiektuan ez zegoen partidarik LKSF-korren zuzendaritza lana ordaintzeko. Horiek horrela sindikatuak iragarri du bere aholkulari juridikoekin lanean arituko dela, ikerketa horretan aurrera egiteko aukerak aztertzeko. Txigara gurean gaur albistegiaren bukerara eta irudi ikusgarri batzuekin agurtuko zaituztegu gaurkoan izan ere 11 harrapari itzuli dira astelehen honetan naturara Bizkaiko fauna basatia birgaitzeko zentroan tratatuak izan ostean. Tartean zaurgarri gisa katalogatutako espezie bat, saibeltza. Gauzako horrela direla besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Bizkaiko fauna basatia birgaitzeko zentroan zainduta egon ostean, 11 harrapari askatu dituzte naturan. Duela hilabete batzuk zentrora heldutako 5 belatz, sai beltz bat, sai arre bat eta 4 zapabeltz arrunt tratatu ostean askatu dituzte. Gehienak kumetan iritsi ziren zentrora, eta elikatu eta aske usteko prestatu dituzte foru instalazio horietan langileek azken hilabeteetan. Animaliak askatzeko unean Bizkaiko Foru Aldundiko Espazio Naturalen zuzendariorde Roberto Cañonek hartu du parte zentroko langileekin eta basozaintzako langileekin batera. Han gunean egindako lana jarri dute balorean arduradunek. Azaldu dutenez, 22 urtetan 20.000 animalia inguru jaso dituzte. Horiek naturara itzultzea dute helburu posible denean, eta urtean 350 animalia inguru askatzen dituztela nabarmendu dute. Aurten esaterako, irailaren 15 arte